Goizeko 10:28 eta sustatuko lagunak berrest sustatu.eusen teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte, hoietako batzuk aukeratu eta mentxe kontatzen ditugu irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Ondo. Hotz. Egun hotz esango dugu, ze Bueno, bueltan da. azkenengo egunetako beroa geratu da oraindik bulegoan eta kamisetan egon gaitezke, uste dut. Mira, bueno, aprobetxatu. Bueno, eta teknologia, euskara eta adimen artifiziala, Luistxo? Bai. Aurkezpen aldatu beharko dute, Bueno, teknologia eta euskara beti, ez? Bai. Batzuetan teknologia orokorran Oinarrian. komentatzen dugu, eta beste batzuetan kultura kontuak eta hola ere bai. Baina gure bidegurutzea horixe da, ezta? Bi gauza hoien artekoa, eta horretan adimen artifiziala topatzen dugu askotan, eta gaur ere horrelako albisteekin gatoz, eta aipatuko duguna da tresna bat integratu dena euskarazko hedabide batzuetan. Vale. Euskara errazagoa bihurtzeko. Aha. Azalduko dut, Tokikom hedabide elkarte horretan badaude papera, badago telebistak, eta webguneak dauzkate gehienak, eta albisteak webgunetan entzuten dira. Eta albiste horietako hedabide hauetako askotan, eta beste webgune batzuetan ere bai, beste hedabide batzuetan ere bai, ikusten dugu entzun izeneko botoi bat, berrian adibidez, eta klikatzen duzu, eta hots batek irakurtzen du. Botoi ekstra bat garatu dute, Itzane bai, ikusi dut orain. Bai, eta erakutsiko dut pantalla bidez, albiste batera sartuko gara, Goiena izeneko agerkarian. Eta, hor txiki ikusten da, baina albistearen titularraren azpian, entzun, itzuli botoia, eta erraztu izeneko botoi bat. Hau garatu da, adimen artifizialarekin, Bikomtek izeneko euskal teknologia enpresarekin, eta hor sakatuta gertatzen dena da, testua erraztu egiten dela. Probatu gabe, irakurriko dut, titularra, bai. Zalantzatxo badaukat zer gertatuko. Irakurriko dut titularra, hainbat herritako udal zerbitzuak itxita egongo dira gaur, egoena langileen greba dela eta. Ulertzen dugu. Egoena, esan dezagun, debarroan eta mendebaldeko euskaran, osteguna dela, golpistoa da. Pentsatu dut, ez dio sakatu, erraztu horri bihurtuko ote du ostegun. Ea ba? Ustez, errazago batuago otedan, eta igual zuzenekoaren gauzak sakatzea no. Zer gertatzen zaigun. A ver. Jan egin du. Bai, kendu egin du. Kendu egin du. Baina, bai, hainbat herritako udal zerbitzuak itxita egongo dira gaur, eguerdian. Langileek greba egingo dute. Puntuak sartzen ditu. Esaldiak laburtzen ditu. Aurreko titularra ere etzan oso komplikatua, baina badago prozedura bat errazteko. Eta sartzen bagara testuan ere, kolore lehen, fondo zuriko webgune bat da, hau gehienak, albistegi gehienak diran bezala, eta baina guain horiska da. Horiska bihurtzen da, eta eudelek eta sindikatu bilera bat egin zuten maiatzen 29an. Sindikatu esan dute aurrepausoak eman direla, baina ez direla nahikoak. Ekainaren 4an greba egingo dute. Debaioneko udal zerbitzutan, iragina izango du horrek. Telegramara egin du salto. Bai. Hau da, ez? Erraz eta ulargarriagoa da. Honen balioa, ikusiko... Euskara ikasten ari direntzat adibidez. Hori da. Hortxe dago aukera. Eta, gero, ixa batekin kentzen da, eta, feedbackerako formulario batera erajun zaitezke, zeirutzen zaizun, eta hala egin dute. Eta, geratuko naiz albiste honetan,
Ze, esan dugun aukeretako bat, hemen dago botoia, da entzun. Bai. Orduan, aber nola irakurtzen duen, hau, entzungo dugu, ze horregin konektatu behar dugu urrengo albistearekin. Ados. Hau, entzun botoia edabide honetan goienan eta beste batzuetan aspaldi dago, esan duzu, Bai. hitzetan, eta baina gero itxiko gara beste gauza batera. Emango diot entzun dadin. Hainbat herritako udal zerbitzuak itxita egongo dira gaur, eguena langileen greba dela eta. Eudelek eta sindikatuek osatutako negoziazio mahaia bildu zen maiatzaren 29an. Bueno, pues hortxe. Sindikatuek onartu arren aurrera pausoak Listo. Stop. Vale, bueno. Bueno, hori da, albistea irakurtzen du. Albistea irakurtzen du, emakumezko ahots batekin, kasu honetan, eta ulergarri. Baina konturatzen gara robota dela, ezta? Bai. Bueno, orain beste albiste batera pasatuko gara. Ados? Hori gauzatzen duen teknologia TTS deitzen da. Zer esan nahi du hau? Text to speech. Testutik ahotsera, hitzera, hori da. Hau, aspalditik dago, hobetzen ari da, eta adimen artifizialaren kontu hauekin, eta euskal programatzaile batek, Xabi Espeleta delakoak, antzoki TTS izeneko tresna bat sortu du, entrenatu du, eta honekin gauza da emozioak edo inflexio teatralak sartzeko testuan. Eta entzun egingo dugu bat ulertzeko partekatuko dut albistea. Eta hemen dago albistea, eta adibidea bertan pegatu ditugu, eta entzun dezagun, lehenbizikoa. Nire lurretan sartu zara, morroi. Erruz ordainduko duzu. Belaunikatu edo zuntzituko zaitut. Beldur naiz. Bueno, ez du lehen albiste entzun dugun bezala irakurri. Hau nola sortu du. Batetik tresna entrenatuta dago, baina nola daki entonazio hori tokatzen dela hor. Hitz batzuekin edo? Bai, hori da. Zuzendari gidoia deitzen dion gaitasun batekin. Eta hori da, esan beharreko testuan, akotazioak egitea, gidoizkoak bezala, adibidez, bikoiztaile batek lan bezala egiteko, hor bikoiztailea hots bat entzun dugu, iruditu zait, ez? Eta momentuz, akotazio horiek sistemak ulertzeko dauden oinarriengatik ingelesez funtzionatzen dute hobeto. Orduan, esango dut, ahots hori esateko ze agindu izan diran. A shadowy villain speaks with cold menace. Gaizkile ilun batek mehatxu doinu hotz batekin hitz egin du. Eta gero dator euskera jarraian. Nire lurretan sartu zara morroi. Kako txartean. Hori da. Eta kombinazio bat dago, pantailan ikusten ari gara, eta beste bat, begi argiko neska bat jartzen du gidoiak, eta entzun dezagun zer esaten duen. Aizu, aitona, entzun duzu? Makina batek hitz egiten duela dirudi, baina hain da erreala. Sineste zina da, adimen artifizialak nire ahotsa sortu du. Norbait ezaura ingo zitzaion ahotsa hau. Heidi bikoiztu duen euskal bikoiztailearena da, eta aurrekoa da, aktore bat dragoi bolako norbaitena. Ze tresnak ematen du aukera, ahots bat imitatzeko ere, sortzailea Xabi Espeleta kontatzen duenez, 10 segunduko klip batekin entrenatu ezkero. Zugarria. Eta hau ez dugu sustatu atera, baina aterako da, eta utzi dazue beste horri bat partekatzen.
Ados. Txatxan. Izugarria da. Bai. Benetan. Baina, Bai, a bai. ver. Bueno, berriro sustatuko horri batera noa, baina dago hor eskutuan beste aproba batzuk ahots gehiagorekin. Ados. Eta Heidi, sakatuko dut Heidi. Aizu, Aitona entzun duzu? Makina batek hitz egiten duela dirudi, baina hain da erreala. Sinestezina da, ademen artifizialak nire ahotsa sortu du. Nor da? Nere ahotsa ematen zo. Zu zara! Nere ahotsa ematen, eske, bai. Zure ahotsaren klip bat pasatu genion atzo Xabi Espeletari, Bai. eta hori eman digu. Nire ere pasatu nion, hemen bi esatari, saio honetan bi esatari garenez, entzun dezagun. Dragoi bola, a ber. Dragoi bola, leheno entzun dugu beste batekin, eta orain testu bera da, baina ni. Nire lurretan sartu zara, morroi. Erruz ordainduko duzu. Belaunikatu edo zuntzituko zaitut! Bueno, nire lurretan sartu. Ordezkatuko gaituzte, Luisjo. Bueno, nire ustez azkenengo oiu hori ez da osaina deresgarria neurea, baina hasierako doinuan eta nik eskatu nion lagun honi biali zegoen gauza bera jarri dazu, baina, bueno, ahotsa ja badaukanez, beste gauza batzuk esaten ere jarri gaitu, entzun dezagun, hola gutxi hitz egin behar eta makinak hitz egin eta horrela betetzen ditugu minutuak erratian. Entzuleok, ez duzu sinistuko. Baina hau ordenagailu batek sortu duen ahots sintetikoa da. Wow. Ez alda harrigarria. Ez alda harrigarria. Bada harrigarria. Harrigarria da, bai. Ikusi dezagun emakumezko hau, uste dut badakizula norden. A ber. Zeuzara. Baina, a ber. Doinu gutxiago harrapatu diot oraingoan, baina, a ber. Entzuleok, gelditu une batez. Azken orduko albiste izugarria daukagu. Antzoki TTS irizi da, eta orain euskarazko edozein ahots sor dezakegu, benetakoa balitz bezain bizirik eta adierazkor. Hau ez da etorkizuna. Hau oraina da. Eta zoragarria da. Hori uste duzu, zoragarria dela? Zoragarria denan kakutxarten jarriko dugu. Vale. Kasu honetan, ez dio nik testua pasa, ez da inflexiorako zeak ere ez. Eta, bueno, bazeuden hor, ahots detach bezalako zerbait esan du makinak, eta bezain esan beharrean, bezazain esan du. Goriarriko eskualdearekin lotura. Bueno, badaude kontutxoak ahoskeran, baina gure ahotsa imitatzen du. Eta badaukagu tresnak, gure irudia lantzen dutena, eta gero ahotsa, orain, irudia robot batekin godo, eta ahotsak ere, eta jazta. Eta guoporretan, luztu. Gero bakarri falta da, gidoilariak ere automatikoak izatea, eta... Badaudela baita ere, gidoi bat sortu daiteke, adimen artifizialarekin. Bai, baina zein behar dugu, gure lana boikotatu behar dugu? Ai, ama, bueno. Bai. Nik hemen, bueno, geldituko dugu hau, hemen ikusten dut bikoiztaileen lana, ez dakit, baina bikoizketa animaziorako batez ere. Bidearkatu daiteke. Bai. Bidearkatu daiteke. Radio Televisión Españolak esan zuen klaneko edukiak umeentzako bikoizten hasiko zirela, eta... Agian alako tresnekin edo? Bai, hori da. Bikoiztailei lana eman beharrean, nik uste dut, hau ala egin ahal izango dela. Gainera, instrukzioak nola ez diren euskaratu behar, baizik eta inglesez txertatuta daude, leheno esplikatu dugunagatik, itzultzen dira pasarteak, baina entonazio instrukzioak nazioartekoak dira, demagun, norbaitek ekoizpen bat egiten baldin badu
eta gidoia inglesez jartzen badu, eta gero pusketatxoak itzultzen badira, suposatzen, eta hau argitaratu egin du. Oinarri libreekin egina dago, hemen ez dago chat GPT, daude beste baliabide libre batzuk. Xabi Ezpeletak parte hartzen du Itzune izeneko programatzaile, hacker, informatikari kuadrilla bat, adimen artifiziala, oinarri libretatik eta irekietatik garatzen ari direnak euskeraz, eta han argitaratu du. Eta, bueno, pues, argi-garria. Bai, egia esan bai. Bueno, azken audio horiek publikatuko dituzu, Luistxo? Bai, nola bideoak eta publikatzen ditugun YouTubekoak eta hola, osagarri bezala, hor ere, asteburuan familia guztia irakutsi behar diozu. Bai. Pentsatzen dut, eta lagune, begira ni tontakeriak esaten, hau zoragarria da. Bai, izugarria, bai, ala da. Eta, bueno, bai. Izteko, berriro Xabi Ezpeleta, bueno, hor teknologak eta hola elkartzetatu izan dituzu, nik hemen aipatu izan dituena, baina telezu bat holako bat, igual pasatu behar dizut, telefonoa, egunen baten elkarrizketa bat, Bai. berarekin, saio honetan espada segure irratiko beste den batean, tipo jatorra da, lana eskatzen diozu debalde eta emate doble, intzun ditugun zeak. Eta, bueno, egin duen beste gauza bat, oindala egun batzuk aipatu genuen, eta, bueno, honekin itxiko dugu gorko tartetxoa da, eta da, neka ezina da, Ezpeleta eta Ebaleu sortu du. Eta zer da? Da adimen artifizial eredu desberdinak benchmark edo konparagailu desberdinekin neurtzeko sistema bat. OpenAI, Cloud, DeepSeek, txinatarra, eta euskal ereduak ere badaude, Latxa, Kimu izeneko eredu txikitxoa, horretaz editzen genuen, eta Oiek sailkatu ditu, berak ez euskal deskargatuta, baina konsultatu daitezke online. Bueno, Kimu delako txikiak deskargatu daitezke eta makina lokal batekin ere funtzionatu daitezke. Baina gero, daude tresna ebaluatzaileak. Zeinek itzultzen du hobeto, zeinek egiten du logika matematikoa. Eta irabazi du momentuz, tarteka berriz zera, eta irabazi du momentuz DeepSeek. Begira. DeepSeek delakoa, eta txinatarra. V4 Pro delakoa, eta euskerazko ariketak dira, proposatzen zaizkionak. Itzulpenean ere onena DeepSeek omen da. Baina, bueno, beste trabezia batzuetan, Latxa 70B, Latxa hundiena ere, ondo dago, batak hartzen ditu 84 puntu DeepSeek, eta Latxak 78. Bueno, ez nago oso seguru zer da gauza bat edo bestea. Bueno, guk sustatu labur pentso bat egin dugu, eta berak oso ondo dokumentatu du Ebaleu, ebaluazioa euskeraz. Hori egitera datorren tresna bat. Primeran. Bueno, gero, hemen notuta ez dakit ikusi duzen albiste bat, begiratuko dut, ez? Da, chat GPT, Gemini eta Claude lanen jarri due, hiruek, ebaluatzeko aber zeinek dauken kapazitatea handigoa lanerako 24 orduz lanen eoteko, ez? Eta azkenen, labur bilduz, Geminik baldintzak onak ez zirela eta lanagatik ez sindikatu bat sortzeko aukera plazaratu. Eta besteek? Besteek, bai, ados ideiarekin. Gehitu dira sindikatura. Oida, ofizina batean lanean jarri hiruak batera, eta azkenean sindikatu bat sortu bat. Baina, tresna hauek zer dira? Gure langileak dira edo gure nagusiak dira? Edo izango dira. Hortxe dago kosta. Albiste interesgarria, beratuko bat emango diot. Oso ondo, Luistxo. Oso ondo, bai. Hemen txamaituko du gaurko tartea, eskerrik asko beste begin gurean egoteagatik, eta hurrengo arte. Hurrengoan gu ordezkatu arte. Norbaitek. Ondo izan. Agur. Agur.